Nor da garrantzitsua galdetu nionean, lehenik bere burua zela erantzun zidan. Zerbait irakastera, omen nindoanean, bi begiak ireki arazi zizkidan. Izan behar garenak, dakarren desorekan, beti horren galduta eta horren moldakaitz. Udatik udarako, tarte luze horretan, besteen begietan abandonatzen naiz. Eskerrak ausko izan daitekeen katea, agindu daiteke errealitatea. Maite du naizena ini naiz esatea, zamaken du eta bisua ematea. Bisua ematea. Barruan sentitzen duda mina, da maite ditudanek eragin dutena. Garraz izadierazi, nahiko nuke ezina, badudan ez amorruz lertzeko baimena. Falta nituen zaintza eta errespetua, beti nere burua ukatzeko mugan. Badun nire norantza, badun nire lekua, argi daukadanetik zemuga ditudan. Eskerrak utzi dudan beste itzalpea, erabakitzeko zer den importantea. Maite dut naizena ini naiz esatea, zamaken du eta bisua ematea. Bisua ematea. Nigan ez baldin badu, beharraina botere, kanpokoak nahastu dezake barruan. Norbera mindu gabe, hanka sartzean ere, bereizi behar dira ardura eta errua. Eskerrak dakidan noiz izan distantea, noiz ez konpartitu nere intimitatea. Maite dut naizena ini naiz esatea, zamaken du eta bisua ematea. Bisua ematea. Nor da garrantzitsua galdetu nionean, lehenik bere burua zela erantzun zidan.
batxik.